gertatu dena ez da gauza berria, bezakit izan du komponente berri txo bat, baina 75 urte daramazki Israelek Palestina okupatzen, eta hau okupazioaren ondorio bat da, bai? Ba, kokotaraino daude palestinarrak, eta Gazan gehien bat, Gazan 2 milioi biztanle bizi den espetxe handi bat da, baina espetxea handik inor, ezin da atera, ezin da mugitu, Israelez inguratua dago. Orduan kokotaraino daude. Ez dira hilketak orain hasi, hilketak beti, iaia egunero daude. Larunbeta aurretik bazeuden 275 hildako. Orduan horren ondorioa da Gazatiek eman duten erantzuna. Demostratu dute Israel ez dela hain potentea, ez? Eta sartu daitekela gol beraren aurka ere, ez? Dain, erantzuna Israelena oso gogorra izango da, badakigu. Okupazioa da gatazka honen iturria. Orduan, okupazioaren aurka joan behar dugu indar guztiekin, palestinar guztiek bezala. Israelek esan du gerra hasi duela eta Gazan lurrez sartuko direla eta okupatuko dutela eta bar mehatxuak, bai? Segurazki egingo dute zerbait. Aprobetxatuko dute Israelen aurka egondako mugimendu hau txikitzeko Gaza berriro ere eta hango jendea zapaltzeko. Horren aurka badaude tresna bake aldetik BDZ den kanpaina, ez, boikota eta desinbertsioena, eta beste gauza zenbait egin dezakegu. Ez badugu egiten konplitzeak bihurtzen gara nolapait.